Drogak, sexua, alkola, juerga, deskontrola, ardurak hartzeko gaitasun ezan, alferkeria, erraztasuna besterik izan ez duen belaunaldia. Hau eta beste hainbat gauza esan izan dira gure gazteez. Eman zaiena baino errespetu gehiago zorraltzaile ordea, edo ez. Hoberena, beraiei galdetza izango da. Etorkizuneko mundua, beraiena da. Batea mozkortu, larun batean bat. Osa, astelente ostirala lana, Ostirala, atea laureki trobatu batea, larun bat ajuerga, giganda resaka, eta vuelta. Alto donde van ustedes, donde a tirar mogollón, no llevamos nada, no llevamos nada, no llevamos nada, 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 y no llevamos nada, que nos lo hemos tirado, que nos lo hemos fumado y no nos queda más. Es que nahi irtzen zait juerga, oza, juerga hain alko zu nahizun momentun da nahizun lekun. Baina dara beste gauz batzuk. Zerbait, oza, dejar de emborratxas un poco. Baina euskal kuadri handa dauke jende asko, oza, da, oza, juerga. Oza, ez da bezer nio, da, oza, esan daik ez du oporretan ez daki noa juteko, baina dala gutxi niko dara batei, eskaini ziren lanen inbartzuela Vietnamea viaje bat, hilabateateko agustun, eta bai, justegon komentatzen da nik esan nion, jode, Vietnamea, lau aukera bat ez duki behar, bizitza guztien. Eta kuadrian betitzen betiko lago bostak ez gaino, agustu nola gumartza Vietnamea, hemen daren juerga guztikin da ezak izet, eta no sek, eta ni golako komentario egin bazen bai gaitzen ez pixka flipauta. Lanan arazua zen ja, lana ez topaikia, o bihar dan lana ez topaikia, ez? Porque hemen jente asko jaikina daikia gero, Bai, porque hau kanpoti jentia etorri migrantiak. Eta hemenko jentia lanien. Bo, lanien, lan barik. Ez? Bai. Eta horrek lan hartzen. Ja, problemia ez da hori ahi bala, ostia. Horrek hartzen dauen lanak, diazuk ingi ez duzun gura lanak, eh? Ote jode. Eta gero dago hori prejuzio rasista asko, eta hori dana, eta gero zaten duzka dela rasista, baina nire konsidera guiten aiz minimamente dano garela rasista. Ba, ez daki, joan miak gauzak ez, baina... Tekit igual garrantzituna momentu enten... Tekit lan mundu bat idana ez, pixa gaxi da hola eta... Gaxi ikusten azu lan mundu. Ba, bat ez industria maian da... Tekit jetxin asko lana... Eta bestetik hande bai... Bori, neskak eta hor lan egiteko, no? Tekit pixka bat saltxan markak hola. Hori igual bai, hori igual karriere bukaketa denea, a berse nun ostisa bukatuko den ez? Que bueno, bukatuko dela, jo que se, barrandero bukatu leke dut, edo bukatu leke dut, jo que se. Yeah. Ni nabien ikasten, bebai. Eta bueno, ni dentro lo que cabe hori bizitza bastante inadakot. Ni bastante hendu ikusten egin da, ni bak egazti askok, askok, ez da zela nire situazio gualian. O beste dozu situazio gualian, jo que se. Eta gero guztan da, tati, hori, lana edo ni etorkizunerako lana eta torri buruz horrein dikaren ez dago kezkatuta. Ezak. Kezkatuko naiz, kezkatu behar ba naiz momentua, baina oraingoz behintzatez. Azta gazte jende dio, kotxe bat ordan dira dio, ja lanea. Ez dut lanen keja hau ordu gutxi eskatzeko, o responsabile gehiago eskatzeko, ez zertau keja hau behar da, kejatzen badete bota ingo dute eta beste gazte hau hartuko dute, hori ordaintzeko. Beti izango da mutilak futbolean, eta neskak, ba, ez dakit badminton edo berdin zaizer, baina mutila beti futbolean. Tekit asko zazkio, behar guen nahi duen nahiteko ez, hori honeako txarreako daka izatea baina askatasuna. Teki gara baten teki gizona zion dena jabe eta guen berriz bueno, iguala o berdintasuna o nahi de bilat baina. Ez dakit, emakumearen egoera ematen du bai dena konponduta dagoela, bai emakume jalanean hasi dela, ez dakit zer, baina ez hain dikana da gauza asko konpontzeko. Ondo bizi gara gu, ez? Gure generazio ondo bizi da. Zatik uste zuen bebeziaren gala. Baina gugu ondo bizikiak eruaten dago bestatzuk oso godizki bizi behar izatiak. Eta hori da mierda bat. Eta jota. Adibidez Frantzin da ikustena, jako hor han keja manifestazio da guzti egon duena, tio, hor gazte jendea da, guztelako gazte, eta gauzataz kejatzen hasi die. Osa, horiek ez dira juntatzen
egun baten makrobotellon, han dana mozkortza horrek dute, atea, kejau. Hala, etxe bizitzen arazo, komentako nire. Azkenean eskubide badago dakuna, ez? Oie, ikusten da, que da igual. Nihatin bertan, etxe bat iruro gota mar kilo barri xotzu. Eta ze, bizitza zego miza hipotekauta. Ja. Eta Frantzia moa, no? Hil, eta zure zemea labapa, zaharraitu bidea bepagatzen hipoteka, zizit, no hai hobi gara. Ba, etxe bizitza egidez, ez? Tekin. Jau goi gortekin. Ez, horren gortan joteko bizkampo bizitza baina. Ez, tekin, garezti xamarra dao eta erreztasun gutxe emateitu, eh? Ero hori, ba, etxe bizitza, etxe bizitzen kontua ere, ba, hori nahiko kezkagarria da guretzat, ez, bazte ontzat, ze etxe bat horren erostea oso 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 garestia da. Eta, claro, eroz eta garestiagoa dira, baina soldatak ez dira parean egotzen. Esaten dutela, daukagula etxe bizitzarako eskubidea, baina nik uste hori ez dela eskubide bat, azken finean. Zen eskubide bat, bale, zerbait idatzia da, baina ez baldin makagu baliabiderik hori lortzeko. Etxe bat ordaindu duzu. Zubo, osa, hanin nahizu ez da izan, oin barrako zu, lan egin barrako zu. Etxe bat erosteko sueldo batekin oso oso zaila da, ja? Bizi osorako esaten zara hipoteka batean, eta hori. Mundu guztik da. Ba, nezesidadiak iztea realmente gure nezesidadiak. Eskotan, diak guri kreau o gu geuri jenero izan gaian nezesidadiak. Ez? Orduan, esan duzu, baina realmente beharrezkoa. Da, ba, guri zakit, begiak izten dizkigutela, ba, kontsumismoarekin, adibidez, telebistakin, zakit, egite dituzte gauzak gu itxutzeko bezala. Orduan, ez diute uste ma beste gauzak begiratzen, o pixkat, zakit, begirada zabe.